Kataluniako hauteskundeak berebiziko garrantzia zuten, bai Kataluniako askapen prozesuaren ikuspegitik, baita Espainiar estatuaren egoerarenetik ere bai. Izan ere, jokoan zegoen, batetik, Kataluniako prozesu independentistaren jarraipena. Esan gabe doa, independentismoaren porrote argi batek sekulako atzerapausoa suposatuko zukeela. Baina hauteskunde hauetan jokoan zegoen ere egungo Espainiar gobernuaren aliantza politika, eta ondorioz, baita aspaldi honetan aukera leioa deitu izan dugun horren iraunkortasuna. Bada, bai ikuspegi batetik zein bestetik, hauteskunde hauen emaitzak aski positiboak eta aski argiak izan dira. Izan ere, hasteko, independentismoak garaipena handia erdietsi du. Aurrekoan, baina eserleku gehiago eskuratu ditu, aurrekoan baino distantzia handiagoa atera dio unionismoari, eta historian lehen aldiz, bozken 50%aren langa gainditu du. Esan gabe doa, hori ez dela aski izango, ez Madrilek, ez nazioarteak prozesu horrekiko jarrera alda dezaten. Baina esan gabe doa ere, bai Kataluniaren kasuan, bai Euskal Herriarenean ere, funtsezkoa gertatuko dela gure errepubliken bide horretan, independentistak hauteskundez hauteskunde, hauteskundeak irabazteko gauza garela erakustea, eta are, hauteskundez hauteskunde boto portzentai handiagoa irabazteko gauza garela frogatzea. Bestetik, independentismoaren baitan, Eskerra Republikana de Kataluniak irabazi ditu hauteskundeak. Eta horrek, lehen aldiz, gobernuaren gidaritza ez ezik, prozesu independentistaren beraren gidaritza emango diola ematen du aditzera. Kupen emaitzak ere aski onak izan dira, eta horren guztiaren ondorioz, independentismoa ezkerretik indartu eginda. Alegia, independentismoa zabaltzen ari da ezkerretik. Unionismoaren kasuan, PSC-ek emaitza onak erdietsi ditu, baina inondik inora ere ez askiak nahi zuten horretarako. Podemosen frankiziak eutsi egin die emaitzei, eta azkenik PP ondoratu eginda Voxen mesedetan. Guztiaren ondorioz, lau gako edo ondorio aipatuko ditut. Lehena, Kataluniako prozesu independentista bizirik da. Bizirik bakarrik ez, indartuta ere atera da hauteskunde hauetatik. Orain, indar independentistek aukera dute bide horri bat adostu eta azken aldiko blokeo eta ezin ulertzeekin amaitzeko. Bigarren ondorioa, esan dugu, egun Espainiar gobernua osatzen duten indar horiek, oroar, onik atera direla hauteskunde horietatik. Eta horrek, aditzera ematen duela, gobernu horrek iraun egingo duela, eta gobernu horrekin batera, aspaldi honetan aukera lehiotzat jo izan dugun hori. Hirugarren ondorioa, ezkerreko independentismoa indartu eginda Katalunian, baina indartu zen ere Euskal Herrian eta Galizan joan den uztailaren 12an. Honek erakusten du, pandemia, krisi eta disrupzio garaiotan gero eta gehiago direla ezkerreko subiranismoari konfiantza egiten dioten personak, gizarte sektoreak. Gero eta gehiago direla ezkerreko subiranismoarengan eskuartean eta parez pare ditugun erronka generazional, estrategiko eta globalei erantzun baikor eta eraikitzaile bat eman ahal izateko tresna eraginkorra ikusten duten gizarte sektoreak edo personak. Eta azkenik, laugarren eta azken ondorioa, Jotxa de Mar osatzen dugun indar politikoak, indar independentista eta subiranistak indartuta. Atera gara, oroar, azken hauteskunde ziklotik. Eta honek, aukera ematen digu, aspaldi honetan saiatzen ari garen bide horretan sakontzeko. Alegia, gure askapen prozesuen artikulazioan eta elkarlanean sakontzeko. Aspaldi honetan esan dugun bezala, bai Kataluniako prozesuaren, bai Euskal Herriko prozesuaren beraren aurrera bidean, badago gauza bat edo elementu bat gakoa gerta daitekena, determinantea izan daitekena. Eta hori da hain justu gure prozesuen artikulazioa, gure nolabait indarren aliantza. Zalantzarik gabe, elkar hartuta, elkarrekin artikulazio hori sustatuz indartsuagoak izango garelako, bai Madrilen aurrean, bai Bruselaren aurrean.